Kaixo, nire supertxiki maiteak eta familia zer moduz gaude? Gaurkoan, energiari buruz hitz egitera nator. Ze badakizue, energiari gabe, aio pelaio. Fijatu alzazten naturak duen funtzionamendu ederrean. Nola dena imperfektua. Azitik, zuhaitz bateraino, hor dagoen inteligentzia. Edo eta gaua eta eguna, ziur zaude bihar berriz ere eguzkia ateako dela? Edo planeten ordena eta unibertsoko funtzionamendua. Guzti horren atzean energia adimendu bat dago, inteligentea, unibertsoaren sekretuak. Gehiago jakin nahi duzu? Ziur nago baietz, azten eta azten ari zea eta. Bale? Aurrera supertxikiak! Zer da zuentzako mahai bat? Mikroskopioa erabiliko bagenu ikusiko genituzke bolatxo batzuk hor vibrazio batean eta primeran antolatuta. Horregatik osatzen da mahai bat. Izan ere, hoietako atomo bakar bat berare aterako balitz bere ordenetik, maila puskatuko litzateke. Eta ura, zergatik ez dan solidoa adibidez ura, bere atomoak azkarrago vibratzen dute, ordun likidoan gelditzen da. Eta gasa zer esan, desagertzear, abiadura gerotan handiagoan antolatzen dira atomo horiek. Eboluzio eskala honetan, gizakiak zergatik gara evoluzionatuenak edo inteligenteenak, batzutan ez. Erabakitzen dugulako, badakigulako pentsatzen eta ondorioak ateratzen. Batzutan okerro edo beto, baina pentsamendua oso energia indartsua da. Gogoratu ez garela ez buru, ez gorputz. Barruan dagoen energia baizik. Gogoratu gorputza primeran zaindu behar dugula. Berari esker ditugu bizitzako ikasketak eta esperientziak. Berari esker egin ditzakegu. Gizaki bakoitza esperientzia desberdin bat da. Badago esan dugun bezala energia inteligente eta orokorra, unibertsala dena eta denak horren parte gara. Eta gogoratu hirugarren burua esaten genuna, hortik aukeratze ditugu aukerak eta pentsamenduak eta guk sortzen dugu gure bizitza pentsamendu eta esperientzia hauen bidez. Begira ze botere handia daukagun. Gure gorputz fisikoak ez balu gure energia hori barruan, ezingo luke ez zertxo ere egin. Gorputzak ez luke funtzionatuko ez arnasketak, ez liseriketak, ez bihotzaren taupadak, beraz, ikusten ez den inteligentzia hau somatzeko, ariketatxo bat proposatuko dizut, ziur egin duzula, baina nahi dut hemen erekin elkarbanatzea. Minutu batean, zenbat taupada dituzun. Azkardoa bihotza, polikideoa bihotza, noiz doan poliki, noiz doan azkar, idatzi izaedazu zure esperientzia hemen. Eta jarri zenbat taupada dituzun minutu batean. Ados? Eta erabili pentsamendua eta gorputza esperientzi politiak eukitzeko. Ados? Aurrera supertxikiak.